Ikusten duzuen bezala, bai migrazioetan, bai biztanlerian, bai jaiotze tasan eta baita heriotza tasan ere, horrelako laukitxo batzuk topatzen ditugu. Laukitxo hauek aldagaiak dira. Hau da, gure informazioa bilatzeko jarriko ditugun baldintzak, aldagaiak adibidez, lurralde eremua, adina, sexua, gizonak edo emakumeak, aldia, ze urte. Guk hauek aukeratzen joango gara, eta nolabait web orri honek egingo diguna izango da, aldagaien horien arabera informazioa eman. Adibidez, demagun aia herria aukeratzen dudala, guztira, hemen gizonak eta emakumeak ere guztiak nahi ditut, eta 2018, 2017 eta 2016ko informazioa nahi dudala. Horiek aukeratzen ditut eta informazio hori emango dit.